Cosmo Cuesta bakea, Neosistema, Mito Planeta. Antzerki lan baten bideo digital bat grabatu behar dugu. Gaia, bakeari buruzko gure ipuina izango da, antzerki bihurtuta. Bi aukera ditugu, antzerki laneko pertsonaiei eta haien antzezpenari dagokionez. Geu izan aktoreak edo txotxongiloak baliatzea. Gehienez ere, 2 minutu iraungo ditu bideoak. Prozesua. Bideo bat grabatzeko, zinemagintzaren 3 faseetan jardun behar da. Preprodukzioan, produkzioan eta postprodukzioan. Preprodukzioan, bideoa grabatzen hasi aurreko zereginak bete behar dira. Saio honetan, 4 rol jokatuko ditugu taldean. Lehenengo rolean, ipuinaren gidoi literarioa idatzi behar dugu. Hurrengo rolean, gidoi literarioaren eskaletan idatzitakoak plano bihurtu behar ditugu. Hau da, gidoi tekniko bihurtu. Gero, produkzio rolean, bideoa grabatzeko behar duguna idatziko dugu banakatze batean. Eta informazio rolean, gertatutakoak wikian kontatuko ditugu. Produkzioan, bideoa grabatuko dugu. Garrantzitsuena, rolen arteko lankidetza da. Bideoa antzeztu behar dugunak, zuzendaritza rolaren eta teknikoen rolaren aginduak bete behar ditugu. Mantxo hitz egin behar dugu, eta ongi ahoskatuz, eta entonatuz, keinuak eta mugimenduak zainduz. Zuzendaritza rolean, saioa koordinatu behar dugu. Klaketaz arduratuko gara. Plano bat grabatzen amaitzen dugunean, arraldia ona izan ote den erabaki behar dugu. Hala ez balitz, berriro grabatu beharko dugu. Teknikoen rolean, kameraz, argiztapenaz eta soinuaz arduratu behar dugu. Baita script lanaz ere. Produkzioan, banakatzean adierazitako guztiak prest ote dauden zaintzea eta bidean izan genitzakeen arazoak konpontzea da gure zeregina. Postprodukzioan, Movie Maker programarekin grabatutako irudiak editatuko ditugu. Eta azkenik, argitarapen rolean, bideoa blogera igo eta wikia eguneratuko dugu.